Hortxe bada futbolak emandakoa, ikusten duzuen moduan hemen atzean komunikabide guztiak lekua hartzen daude, izan ere, rollersak eta handbikeak Leisterre iritsiko dira helmugara. Hoxu, hemen hankalabankako kidia, zeuek izen zari, lehelenak ez, podiuma ez tozu esatu, baina, hor, gertu bildo eukidozue podiuma, ez da? Podiuma hemen oso garesti dago, baina balabe nik uztot sekulen joten karrera honena izen dela, bintzat postuan. Hasieratik ja, lehenengo 100 metrotan ezin dabe 3 lehenengoak, eta bustixia zeuan, eta gisa da, bustixian aldatzen dela karreria. Eta gero ja, bigarren taldia sartu naiz dit, hor, bigarren taldia junga 5 pertsona, eta oso ondo, ustot 7. uste hori notela, ez dakite ziur. Zan duzu, hankalabankatik kuadriatxua etorri zaria, zenba lagun batu zaria? Nik ezango nuke 12 bat edo etorri gala horregatik hankalabankatik. Gaina esateko daukat, Mireien dako daukat mezu bat hemen, aurretikoan programien zeban hankalabankakua eta alma mater bat anitzala, ez da pentsau ez Mireia. Hankalabankan alma mater asko dare, urte asko dara jaunak eta ni sartu berri naiz. Lehenengoa eta aipatzekoa Remi Aranzabal aipatuko nuke hori dela alma materra hankalabankan. Hale, Mireia, musu bat. Zer moduz banda? Primera. Hasiera bustitxa eta hori, aurre pixkatolan, baina... Igual dixa hona, ez da? Igual dixa, bai. Gaitxurizketatik ero, fenomeno. Eta lehenengo urti ez da izango ba? Azkena igual. Gogorra? Urte, bai. Gogorra. Bai, Miraculous. Baina Miraculous ikua zauen da oso ondo. Zeran fanda, garko lasterketia? Ondo, burra biurrakin, ze bustitxa zauen kaminua eta ostuak eta zen, da horrek asko labantzen dago, baina poliki bukatu dugu, ondo posik. Bero larrei ez da behin, da hori be positiboa? Bai, temperatura aldetik guretako ondo, bai. Lehen aldixea ez da izango ba, inosuna ba? Ez, igual azkena, baina lehena ez. Hainbat urtetan ninja orduen? Bai, batzuk bai. Ja, igual azkena, ikusiko. Ambiente hona hau eta ez da, igual azkena o ikusiko. Ze moduz, joan da, garko? Ondo, niretzat lanpetxue. Hasieran bustita zeon, eta igoatzeko gaizki gotzen naiz eta bustita okerreu. Baina igo deu, eta iritxegea eta oso ondo. Lehen aldixea ez da izango parte hartzen duzuna? Eta belo 9. Bai. 10. behi, aioko zara orduen? Bai, naiz eta esetzen zen igual, baina gero mene hongo naiz, berriz. Gero, zein gozue, kuadriatxua bazkaltzera, entera honaz, joango zariela? Batzu bai, ni ez, ni gero lanera jongo naiz. De todo un poco. Aldana, disfrutauta behintzat. Bai, oso gustora. Lehenengo mugaratzeekin batera, Debago jendarren impresioak batzera joango gara, izan ere, 288 Debago jendarrek hartu dute proba honetan parte aurten, 70 gutxiago, iazko lasterketarekin alderatuta. Mikel, Velasco, Beobia Donostian beste behin, ze moduz joan da gaurko lasterketia? Gaur etorrina denporaz buruarik, segona zorkatian molestia batekin, baina azkenien urten dugu esperotakoa baino bastante hobeto, eta asko disfruto dut, liston girua zauen, eta posik nago indakuaz. Ibilbideko zatirik gogorrena edo zer izen da? Igual azkenengo rekta hau, da bastante rekta luzia, gainera zauen aiziak kontra, eta bastante gogorra infat. Zakit ikusituzun, baiarako, aurkarixak, lehiakideak, zeure ezaguna bebai, ikuruen ibilbidean ziren? Bai, ikusi dut, indoi korrika baiarako batzukin onduan,
gero be, ni baino lehenago sartu die beste pare bat oiru seguro, eta hori. Disfrutauta, behintzat, Iñakua. Hori da, bai, hurrengo urtean seguro bueltauko gazela berriz, así que hemen ikusiko gare. Nere Arregi, ze moduz, gaurkoan? Oso ondo, espero baino asko oso beto. Disfrutaute, gaina askar, entrenetan ari dako, orduan, primeran. Helburu jakin batekin etorri zara? Datoiko tidadie bakarrik ez eitxie. Eta, flipatzen hau, ez dut jarri hasidan erlojue, baina helmuga bat hogeta bingudu, neu jentia animetan, besti oso ondo, oso ondo. Igual dixabe lagundu hau, goixien igual, freskotzen gauen, bustitxa apur bat bidia bezauskue batzuk, baina, bueno, korrik etxeko, egun ona. Nideza primerakue. Apur bat jai, zer dixakin igual, aixie kontra tripak debila dauketa, gela gehiuz pixkatola, baina oso ona, oso ona. Oin disfrutatzea tokatzen da? Oin, bajaukile berreak eta malatoia guztien disfrutetik toketan da. Gaur gadagardo pade bat eta listo. Iker, beste urte batez, Behobia Donostian, ze moduz? Bai, oso ondo, urteroko zitia, Hemen egon inbida, Ez dakit, helburu zehatzen batekin etorri zaren, ero... Bueno, urterokoa disfrutetia da. Baina gisa, beti erlojoi begira torten gadela, eta bueno, hori begitu dut eta bete dugu, hasiko oso pozik noia, bai. Gogortuta, osea, baina ondo. Markia, hobetuta orduan. Bai. Baina, bueno, markia hemen egotia da, gero familiziakin baskaitxo batin, eta hori da plaserra. Uste baino beto gisa esan, hori erdi jodiuta ondazia eta erdi temporada dukatuna benetik, eta bueno, uste nahi baino beto, osake, bueno, posik, enak ejauko. Eguna be, arrain jau, korrikan itxeko, ez da? Bai, berolarrei bez, hotz bez, aixetxoan lixien behin, da horregaitxik perfecto, oso ondo. Mondragoetik kuadriatxo majua etorri zarie, orokorrien debagoienetik, eta, bueno, denpora honekin gainera pasau daue askok elmugia, ez da? Bai, egisa esan... Hombre, erdixak nire taldeko adian txintxikakoak esan bidon nivela, claro. Baina, bai, bueno, tope gadiz eta ondo, gustora danok, osake... Perfecto, ontxez, ondo bazkaldu, poteotxua, zein da plana? Bai, hori da, tragadotxe batzuk hartuko eta gero zer raskaldu eta listo. Bixa rastelena igual, osake, horixe. Iñaki, beste urte batez Behobia Donosti lasterketan, ze moduz? Ondo, aurreko urteako markia purtsatu betu dut, así que ya está, posik. Iker Agirre Gabireakin egona zontxo bertan da berdina esan duztu. Helburua hemen egotia dala, baina bueno, markia behobetu dagoela eta hori bestabela txarto. Beti dago helburu iguala, urtero esaten du ez daula hobetu bier, gero aiegetan gane eta saiatu inbida, así que bueno, posik. Aurtengo diziotatik alderatuta, bereziki zerbait, azpimarragarrixa aukidozun lasterketan. Ez, 200 metrotxo horrek egerten diela, beti moduen, bagenek izan eta igerri da. Bestela beti moduen, bizton girua eta multako gale. Zaioa, ze moduz joan da gaurko probia? Ondo, egitza esan temperatura ideala. Azkeneko gehigarri honei 200 piko metro honek igarrin ditut, baina bueno, aurtengo helburu ezan aiatzea. Eta nik ustez, oso ondo, oso pozik. Debago jendeko hainbati, intzabel elkarrizketia eta danek ezetuzko hori, ez? Bukaerako metro horrek itzeten diela gogorrenak, dana ala, ibilbidean ziar, €1 daukotzu jendia animetan, da hori be eskertuko zu, ez da? Bai, azkenen euran bultzakadai esker, iristen ga helmugara, eta bai egisa esan niri urtero, kursaletik ona bulebarreko amaiera honta, hor sufritzen dut pila bat. Gentien animo geixenape igual orduintzi izango die eta, horrek be, ez da pusten norbera? Bai, egisa esan bai, baina, rekorrido danian da, animoa jendianak, hoi da hemengo Behobia berez egiten dona hoxe da, jendia. Denporia hartzen ibiltzen da gentia beti erlojuai begira hemen elmugia pasau berri, zeube, holan ibilizara, ero ez? Ne joana esalik eta hobetuen itxia, baina besta pasau gari. Ze helburua dako Gasteizko maratoi erdixea, orduan entrenamentu gisa, entrenamentu ero test bezala oso ondo. Hau itxeko entrenamen bida? Bai, hori jente asko kakatxo itxen dau, pintzetan dau 3-4 entrenokin etorren lukela Behobiara eta hau hemen dazen aldapak itzela die, eta jenti ez dago itxuta, eta gero batez behatzek aldetik sufrimentu asko ikusten da. Lehena ez da, azkena beste izango? Ez, lehena bez eta espero eta azkena bez, así que bai. Hau, hemen debagoien entzauka logistika eta zai izaten da, hau justo beste puntan, leku baten hasi beste baten bukatu, baina gero egitza esan karrera barruan zauzenean oso politxa da eta merezi da. Lehen aldiz inozuna, ero ez? Eso da, laugarren alditxa itxotena, eta betiko moduen oso gustora.
Bai. Zeitzen da, probako zaiena ero gogorrena? Gantxurizketako aldapak oso gorrak, eta bueno, hemen azken aldapia bai oso gorra, baina jendean animoekin erresi goten da bai. Zein da trukua, purtsu bat entrenauta etorri bida, ondo janda, zein da? Entrenau inbida ez, baina bueno, bai zure ritmora altzare jun, eta nik uste dut danontzako karrera bat dela. Aurtengua horreko urtietan baino hobia bat ez eguraldi atletik, gustora inot, nahiko respetau da temperatura atletik eta nire horrek bastante afetan duzta, así que gustora inakuaz, posik. Bakarri falzara, lagunekin, taldekoekin? Ez, bakarri, gaur bakarri gitxia tokau da eta ondo bai, bakoitza bere ritmoa mantentzen eta ondo gustora. Aurten 28 garrena. 28, ez die gutxi, Ez, aurten ja, bai. Ez da ikusten toperik eta, bueno, momentuz jarraituko. 28 bider inostien, ez dakit zein dan sekretua, ondo jatia, ondo entrenetia, aurretik zelan inbida? Bakoitzan gorputza zeutzia. Oso lasterketa exigentia da, igoera, jetxierak, orduan bakoitza ikusi bidau. Nola bere gorputza nola funtzionetan dauen entrenamentutan, da gero hor praktikan jarri ezein astakeririk karrera gogorra da. Asko taldien etorten die, kuadriatxuen zeue bala etorri zara? Bai, autobusin etorri gare eta gero indutxau eta sagardutegi batera joan da, bai, eguna borobildu. Daniel Mondrabetik, ze moduz? Ondo. Lasai, eguraldi hona, así que primera. Eben aldixea ditzen duzuna ez? Ez, laugarren o bosgarren aldixea, jazta hitz. Ondo. Eta, ez dakizin dan sekretua, behobian parte hartzeko, elmugaratzeko, ze bai? Goguak eukitzea eta burua ondo. Burua ondo, markau helburu bat eta horrekin bota. Ondo, etorri naz disfrutetan eta holan izen da. Eskerra lagunekin indotela bai, apur bat tiraka, momentu batzutan bat, beste batzutan bestia, bai, ondo. Beste urtegietan hola xetor zara lagunekin? Bai, bat anaiakin indaduket eta beste bat mutilakin eta urten lagunekin. Baiarako jente asko etortzen da bai, urteroko itzordu honetara, ikusituzu, ezagunak? Gisa esan, hasieran baten bat bai, baina egon ez ditxotu ikusi. Korrikan zeurera jarri eta hortxe, ez? Bai, bakoitza berera baten da eta bai. Helburua beteta beraz? Bai, disfrutauta. Perfecto, eskerrik asko. Zuei. Ego behinetik ordezkaritza zabala, isa, berrendo alarok eta piku persona torsarie. Zakitze behin hartien bagoen piketxua zein sartuko elmugara lehena, ez? Hor beti batzuk oso burrien, beste batzu beste grupeta baten, eta bai, gero kuadriakoen artien batzuk betoten gare, eta gure artien badago piketxua, baina beti atzien. Así que ondo. Azpimarratzekoa, zer izeten da zeuretako behobia da nostean? Ezten da urteko erronka bat, azkenean urtien 3 bat eroitzen dut, eta hortakoa da behobia, eta egun, azte buru politxe zeten da, porque azten gara hostiratik hemen ja beroketan asuntua, eta politxa azkenean. Ondo, oso posik. Giro politxa onda, ibilbidean ziar? Bai, hostia. Behobia zen da hostia da, eske momentu banetan dagotzu jendia animetan eta eskertu itxen da. Kantzauta, baina baita bukatuta, así que... Ondo preparatuta etorri zara? Hobeto alzan, baina ondo, posik. Lehen galditza ditzen duzuna? Laugarren hause. Ondo. Denporak hobeto itzen noia, así que ondo. Helburua beteta, Hori da, bai. Xabi, urtero moduan behobia Donostia, ze moduz? Bai, oso ondo, oso gustora, oso pozik. Helburure matekin etorri zara? Bai, mazteakin induet, bat 40 jetxi nahi genuen, eta bat 37, así que lortuta. Eguraldi bikaina gaur korrikan egiteko. Bai, hori komenta dugu, ezin hobea, euri gabe, temperatura oso polita, jende pila bat, betiko moduan. Azken helmugaratzekin batera, irriparrak hauan, domina hauek lepoan zintzilikatu eta jendea pozik doa egindako lanaren ostean. Gure partetik besterik ez. Hemen gure domina ere jasota, hurrengo urtera arte.